Ertzain bat atxilotu dute Bakion, Bizkaian, marihuana salerosketan jardutea leporatuta. Hasi, albiste hau emateko musika pixka bat beharko dugu. Albiste horrekin batera, ertzaintzak garai berrietara egokitzeko prestatu dituen neurrie berriak aurkeztu ditu. Adibidez, lehen porrak erabiltzen zituzten. Orain porrak. Lehen botatzen zituzten kepoteak. Orain kea ahotik botako dute. Lehen atatzen ziren drogatuta jendea ostiatera. Orain ere bai, baina lasaiago. Aizu, eta aurreko albisteko ertzain hori izartze bilen, trafiko sailean?